Egunon, ongi etorriak guztioi eta mila esker hurbiltzagatik gaurkoan gurera. Anelekuna daukagu gurekin, bera arte historian lizentziatua da etxe honetan, bai? Zuek zaudeten leku berdinean egon da bera. Artearen historian doktorea da, baita ere, eta gaur egun irakasle dihardu arte ederren fakultatean. Ariak, Estudios Feministas sobre Literatura y Artes ikerketa taldeko kidea da, eta hainbat argitalpen plazaratu ditu, aldizkari zientifiko desberdinetan, eta baita ere liburu desberdinetan parte hartu du, eta liburuak ere idatzi ditu, eta horietako baten aurkezpena da gaur egingo diguna. Bai? Bere ikerketa hildoak kritika feministan zentratzen dira eta genero ikerketetan, arte historiaren barruan, eta metodologia feministak eta historiografia ikertzen ditu, batez ere euskal testu inguruan. Eta gaurkoan, esan bezala, bere tesian oinarritzen den Euskal Herriko artearen historia feminista baten bila, genealogia berriak josten 1950-1972 liburua aurkeztuko digu. Mi esker, Ane. Irakaslei garrantzitsua da, eta eskertzen dizuet, benetan. Eta tira, gainera, ni hemen etxean bezala sentitzen naiz. Nik uste dudana baina gehiago pasada, baina zuen lekuan ere egona naiz. Orduan, bada pixka bat hori kontu emozional bat, ez? Beti ere bueltatzea. Naroak esaten zuen bezala, eta aprobetxatzen dut ere eskerrak emateko, nire tesia izan dakoaren liburua pixka bat da gaurko aitzakia, eta tira, hori izango da puntua, hitz egingo duguna da, ez liburu osoaz, baizik eta halako pintzelkada batzuk. Ikusten dezuten bezala, Euskal Herriko testu inguruan zentratzen da liburua, ez dakit zelako hurbiltasuna duzuten, klasean ere, igual laugarren mailan badakitez, badagoela espezifikoki ematen den zeo zer, baina, hala eta guztiz ere, seguro goza batzuk, baditugula gure, esango dut, iruditeri kolektiboan, ez, zerrekin lotzen dugun euskal artea, ze materialekin, ze gorputzekin, orduan, guazen pixka bat hori guztia pentsatzera, eta, tira, horrela, abia puntu bezala ez, esan bendizuet, nire tesiaren liburua dela, baina, hori baino lehenago, masterra dator, eta hori baino lehenago, adibidez, mala eta grala dator. Orduan, interesgarri eta importantea irutzen zitzaidan azpimarratzea, seguro zuek ere bai ez, izan dituzuen irakasle zehatz batzuekin, kritika feminista eta genero ikuspuntua, txertatzea zergaiti den garrantzitsua eta zergaitik jarraitu behar dugun hortan lanean, guzti hortaz seguro klasean hitz egin dezutela. Orduan, jakin dezazue, hortan txertatzen dela nire interesak, eta nahi nuen azpimarratu hori, ez? Karreran ikasitako zerbaiten ondorioa ere badela, interes horretatik, ez? Orduan, igual galdera hau ezaguna egiten zaizue, Linda Nochlin, 70ko hamarkadan gaude, bigarren olatu feministan, eta, besterik gabe jakiteko, azkenean deitzen dugun artearen kritika feminista, bertatik datorrela eta jarraitzen degula bertan. Oraindikan bada hildo gazte bat esango dugu, eta asko dagoena oraindikan egiteko, beraz, pentsatzen baldin bazarete, zertan egin grala eta jakin oraindikan badagoela asko eta asko hortikan pentsatzeko. Orduan, Nochlinek 71ko artikulu ezagun horretan plazaratzen dituen olako galdera bat markatu nahi nuen, dela, hipotesi naturalak zalantzan jarri behar direla eta ustezko gertakari askoren oinarri mitikoak agenean jarri. Ez, Nochlinek plazaratzen diguna da nolabaiteko, modu provokatzaile batean esaten digu, ordura arte uste genuena horrela zela ez, errealitatea dela, edo historia maiuskulaz idatzia den hori, guazen egian, guazen zalantzan jartzera, guazen begiratzera benetan hori errealitate hori edo ustezkoa den naturaltzat jotzen dugun oinarri hori, zertan datza, ze irizpidetan oinarritzen da. Orduan, adibide asko algen dituen komentatu, ez dakit hau klasean komentatu duzuen edo ez, baina iruditzen zait polita, ni konstienten ez lehenengo aldiz hau ezagutu nuenean, bagintzi dela alako impresioa.
Arrelako Willendorfeko Venusaren irudia denak ezagutzen dugu, naiz eta artean historia ikasi, ez ikasi, bada arrelako esango dugu arte edo objektu artistiko bat gure oroimen kolektiboan badagoena. Eta, tira, hemen ze komentatu dezakegun, historikoki, historialariak betieren nabarmendu dutela zelako volumenak zituzten eskulturatxo hauek, zertarako izango ziren eginak, eta nortzuk ere egingo zituzten objetutxo hauek. Orduan, badakigun bezala, historia egiteko modua oso lotuta dago gizarteak historia pentsatzeko daukan formekin, eta beraz, gure gizartea patriarkala den moduan, historia egiteko moduak ere bai. Orduan, inkluso, animatzen zaituztet gaur egun ere begiratzera horrelako irudi fikzionatuak historia aurreko garaiei lotuta, eta beti ere arketipo berdinak ateratzen zaizkigu, ez? Alegia, emakumezkoak dira zaintza lanak egiten dituztenak, erreprodukzioari lotuta, baita ere landaretxoak ere jasotzen agertzen dira, baina ikusten dugunean kobazuloetan marrazkiak egiten edo horrelako, gaur egun esango genuna artea praktikatzen, jakinda bestelako gauza batez ari garela, baina gizonezkoak dira marrazki hauek egiten dituztenak, ez? Modu horretan esan digute sortu zirela gisa hontako objektuak. Orduan, esaten dizuen bezala, iruditzen zait adibide interesgarria ikusteko bagian, Noklinekek esaten zigun bezala, jarri dezakegula zalantzan ideia hori, ez? Esan digutena horrela dela. Eta hau klasean ikusi dezute edo ez? Ez? Orduan gustatuko zaizue. Hau da, 86an, bi historialari arkeologak egiten duten proposanoena, ez? Azkenean, esan duguna, kritika feministak esaten duena da, goazen zalantzan jartzera. Eta kaso honetan ze proposatzen dute? Hipotesi bat, bai? Hau da, esaten dute, kritika egiten dute, zalantzan jartzen dute, eta beste ideia bat plazaratzen digute. Zein da beraien proposamena? Beraiek esaten dutena da, agian, eta agian jarri dezakegu, ze agian ez, baina agian bai, Venus hauek, eta fijatu ez, izenarekin gogoratu ziren objetutxo hauek, Venusak, dela amodioaren, edertasunaren jainkoak, agian Venus hauen volumen horiek, bularrak eta tripa handia izatea, edo aldakazabalak izatea, zergaitik ez, agian ez dituztela gizonezkoek sortu, agian ez daudela hor jainkosa bat irudikatzen, baizik eta agian, zergaitik ez, zirela emakumezko, haurdun zeuden emakumeak, beraien buru propioa irudikatzen. Azkenean ikusten duzute zein den beraien argudioa. Jartzen dizkigutena dira argazki batzuk, nolabait simulatzen dutenak emakume haurdun batek bere burua ze modutan ikusten duen. Gogoratu, garai hortan, ispiluak eta, esan dut, pertsonak bere burua irudikatzeko modua ez daukagun modukoa, ez? Orduan, ikusten duzute, zergaitik ez, ez? Eta niretzat hori da planteamendua. Kritika bat egiten dugu eta hipotesi berriak plazaratzen ditugu, eta azkenean gure pentsamendua zalantzan jartzen digu, ezta? Galdetu zen buruei, ia enkajatzen dizuen, ia sinisten duzuen hipotesia hau edez. Orduan tira, esaten genuena, ez? Noklinen galdera hori daukagu, zalantzan jarri, eta guazen, bigarren puntu hori, agerian jartzera, ikasi dugun historiak, daukala oso erro maskulinoa eta oso erro androzentrikoa. Ez? Esan nahi dut, da kritika egin, baina aldi berean, guazen plazaratzera, esan dakoa, oinarri mitiko maskulino hori. Orduan, horretarako zer egin behar da? Esango du Noklinek, kanona identifikatu, azkenean artearen historian kanona bada zerbait importantea, ez? Esan nahi dut, nik galdetzen baldin badizuet, zein da 20. mendeko artea aldatu zuten artistak, seguro izen batzuk errepikatuko zirela, ez da? Picasso, Dalí, Cézanne, bai? Esan dakoa, ezagunak egiten zaizkikun artista horiek esan digute osatzen dutela artearen historiaren oinarria, beraiek direla kanona. Orduan, guazen lehenengo ikustera gure kasuan, ez? Euskal Herriko testu inguruan,
zein den gure kanona, eta goazen bertatikan zalantzan jartzera, edo behintzat hipotesi berriak ere plazaratzera. Orduan, hori da niri interesatu zitzaidana, Euskal Herriko artearen historiaren kanona nondik hasten den, eta nik uste nuena, edo azkenean ere badakizute ikerketak eta egiten ditugunean, beti marko kronologiko bat zehaztu behar dugu, ezin duzu guztia egin, ez? Orduan, nik hartu nuen neurri kronologikoa izan zen 50etik 72ko urteetara. Zergaitik, nik proposatzen nuena zen, bertan aurkituko ditugula ondoren ere errepikatu diren ideia eta arketipo asko, eta balio irizpide asko, bai? Orduan, agian ezagunak egingo zaizkizue izen batzuk, Oteiza, Txillida, Basterretxea, ez? Modu batean edo bestean seguro ezagunak egiten zaizkizuela, eta zehazki zeuden, esango dugu ito edo mugarri batzuk, kronologia hori kanon bezala identifikatzeko orduan. Zehazki zen, adibidez, Arantzazuko basilikaren proiektua, hori 50ko hamarkadan hasi zen, eta izan zen lehenengo aldia adibidez, aipatu ditugun artista horiek elkarrekin lan egin zutela. Ondoren izango dugu adibidez gaur taldea, 76an, eta bertan ere jarraituko dute elkarrekin lan egiten, Oteiza, Basterretxea, Sistiaga, Zumeta, eta izen ezagun horiek. Eta konsideratzen nuen bukatutzat edo behintzat puntu eta parte bat izan zitekela 72an Iruñan eman ziren elkarketa artistikoetan. Ze konsideratu zen bertan artista hauek lehen aldiz edo beraien bideak banatzen dituztela. Alegia daukagu hasiera bat, garapen bat eta bukaera bat. Bai. Orduan, esandakoa, nik modu horretan ulertzen nuen, alegia hor bazegoela narrazio itxi bat, eta behin eta berriro errepikatu izan dela. Alegia, esan digute, hori dela gure artearen historia, ez? Hori dela gure 20. hamarkada erdialdeko narrazioa. Orduan, gogoratu Noklinek esaten zuena, ez? Goazen erro maskulino hori ageriko egitera, identifikatzera, ondoren esateko partziala dela, bai. Orduan, horretarako jo nuen lehenengo, esango dugu iturrietara, zen literatura. Literatura esan nahi dut testu idatzietara. Hau da, artearen historia nola sortzen da, ez? Hor, aterako zitzaizkigun jente desberdinak, gero komentatu ditzakegu beste batzuk, baina lehenengo etortzen zaiguna biztara da, arte historialariak idazten, ez da? Orduan, hori izan zen lehenengo errebisioa, izan zen, niri esaten zaidan garai hontaz, nork idatzi du, noiz hasi ziren idazten, eta ze esaten dute. Orduan, gogoratu kronologia dela 50-62, hau da, frankismoaren garailean. Orduan, frankismoa eta euskal artea nabarmendu nahi duen diskursoa, zen goza bat, pixka bat, oraindik talkan nahi zabiltzana. Orduan, orokorrean, nik proposatzen nuena zen, narrazio hau batez ere, hasten dela, ditugula adibide zehatz batzuk lehenagotik, baina hasten da modu nabarmenean idazten, da frankismoa bukatzen denean. 70ko hamarkadan, eta zehazki eta batez ere, 75etik aurrera. Orduan, hori zen adar bat, alegia literatura, nork idatzi du, zer diote, baina esan bezala, konsideratu dezakegu bestelako jente batzuk ere garrantzia daukatela artearen historia kodifikatzeko orduan. Eta hortan, Euskal Herrian, nik uste dut nabarmenki, agian beste leku batzuekin konparatuz gero, badagoela nabarmenki logotipoak eta iruditeri kolektibo bat osatzeko grina egontzela momentu zehatz batean, batez ere esan dako ez, 70 trantsizio garaian. Orduan, ze irudi hauek baten bat ezaguna egingo zaizue, ez da? Alegia, ikusi eta kontsideratu modu hontako logoak, direla, aurretik aipatu ditugun artistek egindakoak, Oteizak, Txillidak da Lemoizekoa, Euskalari Basterretxearenak, hau ere Basterretxearena. Alegia, artista hauek ukizutela parte hartze handia iruditeri kolektibo hori osatzerako orduan, eta azkenean, nik konsideratzen nuen, hau ere bazela artearen historia egiteko modu bat.
Azken finean, iruditeri kolektibo bat osatzen denean, badago ere diskurso bat jendearengan iristen, ez da? Orduan, literatura genuen bestelako agente hauek, ez, bisualari lotuagoak, baina beste modu batzuetan ere esan dezakegu zehazten direla diskursoak. Orduan, hasi baldin bagara esaten trantsizioan historia hau hasten dela pixka bat fintzen, beste arlo bat interesatzen zitzaidan ikustea da, hor politika agenteak ere ze parte hartze izan zuten. Hau da, historialariak museoetan eta adibidez unibertsitatean lan egiten, baina eta beste aldeetan zer. Bueno, berdin, ez, irudi hauek ezagunak ere egingo zaizkizue, adibidez, zera ez, parlamentoko legebiltzarreko areto hortan goian dagoen izaro eskultura, Basterretxearena da, edo Gernika dela azkenean hiri simbolikoa gure herriarentzat, hor ere Txillidaren enkargu handi bat egon zen, eta inkluso askotan fijatu telebistan eta agertzen direnean politikariak ze artelan dauden beraien atzean. Hau da, planteatzen dena da, historia egiteko modu asko daudela, eta askotan politikatikan erabili diren artelanak ere badela modu bat zera historia bat fintzeko edo historia bat markatzeko orduan. Edo gaur egunera pixka bat gehiago hurbilduta, 2016an adibidez egon zenean zera Europako kapitalen asuntoa, berriro ere Txillidaren irudi aukeratu zen, edo ezakit baten bate egongo da Donostiarra edo ingurukoak, Gabonetan adibidez, markatzen dira eta eskultura zehatz batzuk ere inkluso jartzen zaizkigu hor argi modura, edo hau ere ni berandu enteratu nintzen, baina ETBek egin zuenean bere rebrandina, aukeratu zuen edo inspiratu zen ere Oteizaren estetikan. Orduan, ikusi ez, esan deguna da, historia ez dela gauza bat naturala, ez dela gauza bat bakarrik sortzen dena, ez, baizik eta hor badagoela implizituki, pertsona batzuk zerbait idazten edo diskurtso batzuk fintzen. Orduan, ni konsideratzen nuena zen Euskal Herriko kanona ez dela bakarrikan, hori ez, museoetan edo arte historialarik sortua, baizik eta beste agente batzuk ere parte hartu zutela, eta naiz eta igual lehen biztan konstiente ez izan, hor bazegoela diskurso batzuk. Eta kasu honetan, niri interesatzen zitzaidan ez kritika feministatik begiratzea, hor ere bazegoela implizituki genero irakurketa bat, bazegoela zerbait, zer esan bat. Baina tira, esan dakoa ez, beste agente importante batzuk, museoak. Ze artelan dira erakusten direnak, ze esaten da beraietaz, eta egia esan, egingo bagenu horrelako zerrenda bat, imaginatu ez, 80ko hamarkadatik gaur egunera arte, ze artistek izan duten bakarkako erakusketa bat gure lurraldeko museo garrantzitsuetan, edo ze motatako diskursoak aipatu diren bertan, errepikatzen dira ideia batzuk. Eta ideia horiek, oso labur eta pixkat simplifikatuz izango zen. Artista euskaldunak izan zirela, begiratu adibidez, bigarrena, ez? Euskal artea erresistentzian. Zer esaten digu honek, artista euskaldunak izan zirela, hori, erresistentzia bat sortu zutela garaiko testu inguruari, gogoratu, frankismoan gaude. Beste aldetikan esaten digute, talde modura funtzionatu zutela artista hauek, ere aipatzen digu direla gizonezkoak, ezta? Edo adibidez, Txillida eta Oteizaren figurak behin eta berriro nabarmenduko dira, askotan beraien artean ribalizatuz, ez? Aber norden norlabait garrantzitsuena. Orduan, ideia batzuk ateratzen dira bertan, eta esandakoa, niri interesatzen zitzaidan ikustea zen, narrazio hori nola lotzen da genero markarekin, eta nahi baldin badugu, oroimen kolektibo, esango dugu, berdinzaleago bat, nahi eta ez, egin behar dugu kritika bat. Orduan, hau da liburuaren aurkibidea, lasai, espatuko ditugu pare bat gauzatxo, baina besterik gabe ikusteko ze egitura edo interesatu zitzaidan niri. Lehenengoa izan zen begiratzea, esan digute euskal artistak badaukala artista izateko modu bat, ez? Orduan hor nahi nuen ikusi, emakume artista izatea testu inguru horretan ze suposatu zuen. Bestetikan, azkenean esan dugun kanon hau fijatu ez, euskal kulturaz ari gara, baina geografikoki ego Euskal Herrian gaude.
Orduan, kritika egiteko modu bat ere izan ziteken, zer ematen da hortik kanpo, zer ematen da iparraldean, edo zer ematen da, adibidez, zer bestera juntzirenak, hau da, marko hortatik kanpo zer daukagu, eta hori zergaitik ez da konsideratu euskal artearen historia. Beste kontu bat ere, fijatu esan ditugun artistak, Oteiza, Basterretxea, Astiaga, Zumeta eta barroiek, nabarmenki ezagunenak izan ziren artistak abstraktua landu zuten. Orduan ikusiko duguna da, abstrakzioa ere bazegoela edo izan zuela lotura bat genero markarekin. Beste kontu bat ere bai, modu tekniko batean da, nabarmenki esan ditugun artista hauek eskulturari egon zirela lotuagoak. Horrek ez du esan nahi garaian eskultura izan zenik praktika nagusiena, ez da gutxi gaur ere, baina gehien ezagutzen duguna hori da. Eta azkenekoa gogoratu esaten genuenean artista hauek izan zirela gogoratuak erresistentzia bat egingo balute bezala, implizituki ere esaten ari zaigu artista hauek zirela artista konprometituak, ez? Beraien kulturari eta beraien ideologiari konprometituak zeuden pertsonak zirela. Orduan, puntu horietatik nik nahi nuen, halako arrakala bat planteatu eta esandakoa, feminismotikan zalantzan jarri. Orduan, esan dugun lehenengo puntua zen euskal artista, zer da euskal artista? Eta hortarako, gogoratu aurretik esandakoa, nola aipatu diguten beti badaudela artista batzuk, ezagunagoak, garrantzitsuagoak gure historiarako, eta hor azkenean, eta seguro klasean ere komentatu duzutela, artista izateko modu jakin batzuk daude, ez? Fijatu adibidez, Picassoren kasua, Dalí, Van Gogh, hau da, daukagu errepertorio bat, ez? Artista eroa, artista impulsiboa, artista pentsatzen duen artista eta intelektuala dena, badaukagu alako errepertorio bat. Baina, planteatu genezake, gure kasuan, gure artearen historian, euskal artista ze modutan ulertu da, eta horretarako adibidez interesgarria da ikustea, garaiko prentxan edo bestelako folletoetan artista hauek nola proiektatu zuten beraien buruak. Ez, azkenean, ez dakit, imaginatu, sare sozialak baldin badituzue, naiz eta igual oso konstiente ez izan, baina denak proiektatzen dugu gure buruaren irudi bat. Ez? Egin hausnarketa, ez da? Modu horretan beran aldegu pentsatu artistek ere badaukatela kontzientzia bat, nola nahi duten erakutsi mundura. Eta kasu horretan, esandakoa, ikusten baldin badugu garaiko adibidez argazkiak, ikusiko dugu nola askotan ditugun bi bertsio bezala. Fijatu adibidez kasu honetan Oteiza agertzen da, bere laboratorioan. Ez diezu ematen pixka sentsazioa dela artista bat, eskuekin lan egin beharrean gehiago, bere gaitasun intelektualarekin lan egiten duen artista badela, ez? Erakusten digu. Artista intelektual bat. Bere gaitasuna ez dagoen beste bere emozioak helarazteko nahian, baizik eta ze gaitasun daukan erreflexiorako. Eta beste bertsioa, ez? Askotan ere errepikatzen den adibidez argazkietan da kontrakoa. Da bere gorputzarekin, bere indarrarekin lan egiten duen artistarena. Hau zehazki adibidez eskulturari lotuta, oso presente dago. Orduan, indarra, gorputza, erresistentzia materialaren kontra egite hori, fijatu ez, ez aldauka ere maskulinitatearekin lotura zehatza. Eta maskulinitatea dio danean da, maskulinitate oso heteronormatibo bat. Orduan, argazkiek hori esaten digute, baina garaiko literatura aipatu ditudan kasu horietan ere antzeko ideiak agertzen zaizkigu. Adibidez, goazen irakurtzera hau. Hau da, 1975ean Juan Plazaola arte historialariak egiten duen idatzia Nestor Basterretxearen inguruan. Dio, física y psicológicamente Néstor es un magnífico e inconfundible exponente de su raza vasca. Alto, corpulento y de robustez aparentemente atlética, lo que normalmente se dice un mozo bien plantado. No sería muy extraño que el historiador encontrara entre sus antepasados alguno de aquellos formidos y resueltos marinos que acompañaron a Elcano o a Legazpi en sus empresas transatlánticas. Orduan, ikusten duzute, batzutan ez dira batere sutilak. Modu oso nabarmenean esaten digute artista hauek direla
importanteak gure historiarako, konektatzen digutelako azken finean, fijatu ez, Elkanorekin, gure historia, inkluso imperialistarekin. Orduan, ikusten duzute, ze gorputzekin lotzen den euskal artista, garrantzitsua da, eta naiz eta gaur egun igual ez garen kontuaratzen, ez? Baina modu horretan baloratzen ziren, alegia, gero eta maskulinoago izan, barduan eta ematen du, balio gehiago daukala. Orduan esandakoa, beste adarrean, garai horretan, emakume artistak, ze leku zuten gizartean, ze modutan izan ziren ulertuak, ze modutan proiektatzen zuten beraiek beraien buruak. Orduan, garaiko arte kritikara begiratuta edo irudiak begiratuta, berdin, badaude olako arketipo batzuk errepikatzen direnak, eta kasu horretan, ere, fijatu adibidez hemengo bineta honetan, zelako prejuizioak ere bazeuden emakume artisteekiko. Ikusten da ze joko egiten duen garaiko diseinatzaileak, ez? Fijatu, hemen ikusten duguna da arte eskolako klase bat, eta esaten diguna da, cuando la pintora es gorda, irudikatzen duena ere, gizena edo ez da kanonean sartzen den irudi bat. Orduan, fijatu ez, esaten digutena da, emakume artistek lan egiten dutela, beraien buruan pentsatuta. Ez direla gai beraien bizitza eta beraien irudia desbinkulatzeko beraien lanetik, ez da? Alegia, emakumea gara, emozionalak, gara impulsibak, orduan hori proiektatzen dugu gure artelanean, hori ari da esaten. Orduan, aurrera egingo dut, eta ikusteko, garai honetan emakume artista asko izan ziren, ez? Ideia ez da gutxi izan zirela, baizik eta benetan emakume artista asko egon ziren garaian, ze gauzak izan ziren beraientzat garrantzitsuak, eta horretarako oso interesgarria egin zitzaidan lan egitea emakume hauen artxiboekin. Askotan gertatzen da, museoetan ez daude emakume hauen lanak, ez daude beraien artxiboak, daude beraien etxeetan, eta beraien artelanak ere askotan etxeetan daude. Orduan, besteak beste askotan agertzen zitzaizkidan, emakume hauek gorde zituzten argazkiak beraiek ikasle ziren garaikoak. Eta fijatu, nola emakumen presentzia handia den, ezta? Hau Ester Nabazen artxibokoa da, eta da 50ko hamarkadan Madrilen zegoen garaikoa. Eta polita iruditzen zitzaidan, hau da argazki bat garaiko kurtsoan zeuden ikasleenak, zuek horla egiten den modura, berdin. Eta egiten dutena da ikasle guztiak firmatu, sinatu argazkia, azkenean argazki hori badelako oroimen bat, ez? Eta iruditzen zitzaidan zela oroimen bat, garrantzitsua kasu honetan Ester Nabazentzat, ze ikasle izateko garaia izan zen momentu bat, bere irudimena edo bere etorkizuneko proiekzio hori indartu zuen garai bat. Ikasle izatea izan zen beretzat esperientzia oso garrantzitsu bat etorkizunari begira artiste bezala proiektatzeko. Beste kasu batzuk, adibidez, edo garrantzitsuak izan zirenak emakume hauen proiekzioan edo emakume hauen ibilbidean, izan zen, adibidez, dexente juntziren atzerrira ikastera. Bereziki, Parisera eta Erromara ere asko, zirelako garaian ere artearen historian importanteak izan diren hiriburu batzuk. Eta hau da, Ana Mari Parrak, bera oso gaztezela Parisera juntzen momentuan egiten duen lehenengo bozetoa. Tardun, berdin ez, berak ere kontatuta, interesgarria da ikustea nola Parisera jutzea beretzatzen alako pauso erraldoi bat bere ibilbidean, eta da momentu bat, zeina dagoen pensioko gelan, begiratzen Paris, alegia, berak impresionistetik jaso zituen iruditeri hori nahi du kopiatu, ze beretzat impresionisten antzera lan egitea, zen alako proiekzio bat iritsi naizula bertara, ez? Berak impresionisten antzera nahi zuen lan egin. Orduan orokorrean entrevistekin eta gauza bat askotan errepikatzen zena zen, ze garrantzitsuak izan ziren emakume hauentzat atzerrira joateko bidai hauek. Fijatu ez, gaude frankismo garailean eta emakume hauek bakarrik atzerrira joatea ezen gauza txikia. Orduan, adibidez jartzen dizkizu eta alako adibide batzuk. Hau da, Neizurak esaten duena. Fue una época que me vino muy bien, porque me posibilitó abrirme a Europa y eso te abre de una manera impresionante. Me abrió de una manera muy especial, aprendí mucho de esta estancia y otros viajes.
ikusten duzute, ez? Modu literalen esaten dugu ireki egiten dela, ez? Bere begirada irekitzen da, bere esperientziak eta bar, eta nik konsideratzen nuen ere, ireki ere bere artista izateko bide hori ere ireki zuela, ez? Ezin duzu zerbait lortu ez baldin baduzu ere hortan zure interesa edo zure grinak jartzen. Edo beste kasu bat, Sol Panerarena dio, entonces allí es donde yo comencé a ir a los museos y conocí a toda la gente que estaba por allí, de una generación mayor que a la mía, y fue allí donde más o menos dije, esto va a ser lo mío. Orduan, esan dakoa, ez? Konturatu, frankismoan dago Espainia, emakume hauek ezagutu dutena, orokorrean zen oso testu inguru arrotza eta gordina, eta aldiz, Parisen ezagutuko duten testu ingurua oso desberdina da, eta hori izan zen gauza bat garrantzitsua emakume hauek esan bezala, beraien buruak ere artista bezala irudikatzeko. Eta besteak beste, artxiboetan ere aurkitzen diren kontuak dira, emakume hauek egiten dituzten errekorteak beraien artxibo propioa osatzeko. Lehen esan duguna, museoetan ez ditugu aurkituko oroimen hauek, ez direlako konsideratu garrantzitsuegiak, baina aldiz beraiek dira osatzen dutenak beraien oroimena. Orduan, adibide bezala jarri nahi nizuen, ikusteko ze modu desberdinean izan ziren artista emakume hauek, azken finean. Orduan, gogoratzen zarete aurke bide hortan, esan ditugu, badaudela mugarri batzuk, nire ustez oso binkulatuak daudela, euskal artearen kanon maskulinizatzeko lotura honekin, eta horietako bat zen eskultura. Esan deguna, ez? Inkluso ikusten genituenean irudi horiek, konturatzen ginen, irudi hauetan zelako karga esango dugu maskulineroa ere agertu daitekeen, gorputzaren presentzia horrekin, fijatu ere ze motatako materialak diren. Erokorrean dira erresistenteak, burdina, egurra, harria, ez dira material fleksibleak edo kontrakoak. Material horrek jada lotzen gaitu lan egiteko modu zehatz batzuekin eta badituzte ere esanahi batzuk, ezta? Horrekiteko horla hausnarketatxo bat izan ziteken konturatzea, adibidez eskultura iruditzen zaigula, ez? Pinturaren antzera, genero artistiko neutroak esango dugu, generoari begira, baina konturatu behar gara, historiako garai askoetan emakume askok ezin zutela eskultura ikasi. Adibidez, hori da akademia garrantzitsuetan, 20. mendera arte itxaron beharko da, emakumeak eskultura lan egiteko. Besteak beste zergaitik, askotan agian entzun duzute, akademia hauetan lan egiten zen modelo biluziekin, orduan emakumeak biluzia lantzea, ez zen oso dekorosoa, ez zegoen oso ondo ikusia. Nola emakume fin eta errespetagarri batek egingo du alako lana, ez? Orduan, ikusteko, benetan traba asko izan zituztela garai batzuetan emakumeak eskultura lan egiteko, eta orduan daukagu paradoja hori, ez? Euskal Herriko artean gehien ezagutzen duguna eskultura da, eta aldiz, konturatzen gara garai horretako emakume artista ia gehienak, pintura eta bestelako lanak egiten zituztela. Orduan, hor badago arrakala handi bat. Kontrara, imaginatuko duzute, ez? Bestelako zenbat eta zenbat teknika daude, ez direnak artearen historiara esango dugu ia pasa, edo behintzat oraindik ere, badaudenak pixkat margenetan, pentsatu arte tekstila, gaur egungo testuingurua desberdina da, arte garaikidean badira da markadak, ez? Badagoena erabat sartuta, baina hor badago historia erabat isildu bat, ez? Ez dakit, nire amonak adibidez josten du, hor badago teknika prozeso bat, ezagutza bat, planteamendu artistiko batzuk, eta da oroimen bat ez duguna kontuan hartzen gure artearen historiaren parte bezala, ezta? Orduan, planteamendu hori egiteko, ezta? Eta lehen esaten genuenean, eskulturak Euskal Herriko kasuan badaukala lotura hori maskulinitatearekin, ez da bakarrekan teknikek eskatzen duten prozesuarekin. Ere bada, artista, justo komentatzen ditugun artista ezagun hauen planteamenduetan, zegoen alako begirada esango dugu nostalgiko bat, edo behintzat
lotura bat egin nahi zen, adibidez, Euskal Herrian, Euskal Herriko kulturaren parte diren jarduera batzuekin, adibidez, kirol ruralak, bai? Pentsa ez, harri jasotzea, nola da? Egurra moztea, egurra moztea, bestelako zenbat eta zenbat, ez? Herri kirol daude, lotura daukatenak, bai material, komentatu ditugun materialekin, baita ere esandakoa, gorputzaren indarraren presentzia horrekin. Orduan, fijatu, artista hauek, bai, interesatzen zaienean euskal kultura bat berreskuratzea beraien eskulturetan, begiratzen ari diren kultura, esango dugu ere ez dela kultura berdintzale bat, ez? Da kultura bat, gizonen kultura bat, da espazio publikoan egiten den kultura bat, eta azken finean aktiboak nabarmenki dira gizonezkoak, eta aldiz, esango dugu ikusle paperean egongo zirela emakumeak garai hortan. Hau, ez dakit, igual ez dugu jarriko zezakagu denbora, baina YouTubeen dago eta oso interesgarria da, ikusteko nola ez den bakarrikan eskultura eta zinean ere bai egongo dira horren adibideak, ez dakit ezagutzen duzuten Amalur filma, baina benetan oso interesgarria, ikusteko plastikoki gauza hauek nola ematen diren, alegia, nola euskal kulturaren berreskuratzea, paraleloki eman zela gizonezkoen kultura berreskuratzearekin, ez? Izan zela gauza bat, eskutik joan zena. Orduan, besterik gabe adibide polita zen, baina pasako dugu. Eta tira, esaten genuen, eskultura, artistaren arketipoa, abstrakzioa ere komentatu genezake, baina azkeneko puntua nire tesian zen, politikoa zer denez, lehen esan duguna. Narrazio honetan kontatu ziguten, euskal artista hauek izan zirela, politikoki konprometituak, frankismoaren kontra egin zutela, euskal kultura bat berreskuratu eta aldarrikatu nahi zutela. Eta, nik hor planteatzen nuena zen, ados, baina hor ere badago genero marka handi bat. Besteak beste logika honekin, ez? Ari zirenean euskal kultura bat berreskuratu nahian, ze kultura izango da, eta hor, adibidez publiko eta pribatuaren arrakala hori ia betetzen den. Eta erantzuna bada bai, ez? Alegia, politiko bezala jaso zen artea, lotuta egon zen batez ere publikoaren esparruarekin. Bai? Lehen esan dakoa, adibidez, euskararen aldeko mugimendua, izan zen proiektu bat, batez ere, basterretxeak egiten dituen horlako logoak eta, bada zerbait esparru publikoan ematen dena. Aldiz, ze ikusiko dugu, eremu pribatu batean, edo pribatua konsideratu diren bestelako ideia edo historiot batzuk, zera, pribatuaren eremuan geratu zirela eta beraz isilaraziak edo izan zirela. Orduan, horretarako kasu batzuk ikusteko nola, garai honetako emakume artista batzuk, esan dezakegu artelan politikoak egin zituztela, nahiz eta inoiz ez diguten modu horretan kontatu. Orduan tira, horietako artista bat, agian batzuk ez dakit ezagutzen duzuten erakusketara jontzirerako, baina horrela ere txik egiten dut pixkat zera propaganda, ze joan nezateretenak Donostin badago orain erakusketa bat Kubo Kutxan artista honi dedikatuta dela Maria Paz Jimenez. Oso interesgarria zaigu, ze azken finean gure marko honetan bete-betean lan egin zuen artista izan zen. Izan zen alegia 50ko hamarkadan, 60ko hamarkadan, 70etan lan egin zuen artista bat, bere kasuan margolaria izan zen, eta luze hitz egin genezake beretaz, baina kasu honetan zehazki nahi dut gauza bat azpimarratu. Bere lehenengo garaietan, Maria Paz egongo da surrealismoaren barruan lan egiten, eta bertan ere komentatu dezakegu hainbat kontu, kasu honetan adibidez, maneten, nola da, gosaria belarrean, lanaren, esango dugu, bertsio feminizatu bat egiten du. Baina interesgarriena kasu honetan iruditzen zitzaidan da, nola pixkanaka, fijatzen baldin bazarete, bere figura berak deitzen zituen monigoteak edo muchachas. Eta nola emakumetxo hauek, fijatu nola, gero eta gehiago, azala, hasieran oso zuria daukaten bitartean, gero eta gehiago izango dute azala kolorekoa, eta baita ere bere aurpegi fakzioak ere aldatzen doaz. Ikusten duzuten nola, sudurra zehazki asko zabaltzen den. Eta
hor ze komentatu dezakegu eta zergaitik esan dezakegu hemen badagoela kontu politiko bat? Tira, besteak beste, Maria Paz Jimenez emakume artista hijitua ere izan zen, eta bertan hor komentatu dezakeguna da, garai horretan alde batetikan hijituak bi modutara edo irudikatu ziren arte plastikan eta irudiktegian orokorrean, alde batetikan, adibidez flamenkoaren exotizazioan, fen fatalaren antzera, Maria de la O edo Carmen Bera, horrelako moduan, horrelako arketipo hau, emakume hori indarra daukan emakumea, baina aldi berean zure gizonaren etorkizuna zapuztuko duen emakumea, bere erotizazio gaitasunarengatik. Edo beste modutan ere agertzen ziren hijito kultura, dela justo kontrakoa. Nolabait garaiko batez ere argazkilaritza dokumentalean oso nabaria da, nola erakusten ziren hijituak, margenetan bizi ziren komunitate baten antzera, esandakoa, ez zibilizatu bezala, basati modura, pobre modura eta kulturalkide pobreak balira modura. Orduan tira, kontuan jakinda hori dela pixka bat testu ingurua, oso interesgarria da ikustea Jimenezek egiten duen proposamena zehazki kasu honetan hijito kulturari begiratuta dela erabat desberdina, ez? Alegia, irekitzen du bide oso bat erakusten badaudela beste modu batzuk hijito kultura hitz egiteko, hijito kultura ere aldarrikatzeko. Eta, zentzu horretan, zergaitik ez, esango dugu, oso lan politikoak direla, naiz eta garaian ez horrela ulertuak izan, eta gutxira arte ere ez horrela ulertuak izan. Eta bira, beste pare bat kasu komentatu duko ditugu, horrela, pixkat ere artista batzuen izenak ere gogoratzeko, besteak beste adibidez Begoña Izquierdorena. Bere lana ikusten duzut ere margolaria izan zen, 50 hamarkadatikan egongo da lanean, eta bera bilbotarra zen, baina Madrilen ikasiko du eta bertan geratuko da. Hori izan zen ere praktika bat oso komuna. Emakume artista askok Madrilen ikasiko dute eta pentsatu zan erresagoa zela ibilbidea egitea bertan geratu ziren. Orduan, bere lan batzuk ekartzen dizkizuet ikusteko zein den bere iruditeria, oso espresionista dela esango dugu, ez? Fijatu zaitezte nola deformazioekin lan egiten duen, pintzelkada ere oso materikoa da askotan, eta pertsona hauek agertzen zaizkigu nolabait suminduak edo modu, esango dugu, emozionalki momentu gogor batean. Baina zer da hor ere interesgarria? Bere lanetan askotan adibidez ateratzen den gai bada amatasunarena, modu oso desberdinetan. Kasu honetan ikusten duzute da metroko estena batean, eta bertan agertzen zaigu emakume bat, bere haurtxoarekin, eta beraiek fakzioak dituzten bitartean ondokoak pixka bat bihurtzen dira mamu, edo behintzat ez dira protagonistak. Alegia badaki gure begirada nora zentratzen den. Edo beste kasu batzuk, hemen ere ama bat kasu honetan haurdun dagoela, eta ikusi nola iria pixka bat leku esango dugu arrotza bezala irudikatzen den bitartean, bere sabela begiratzen du nolabait hor loreak agertzen dira, ez? Alegia ematen du postasuna edo etorkizun hobe bat irudikatuko balu bezala tripatxo horrek. Edo beste hau. Orduan, zer nahi dutenekin komentatu? Nire proposamena zen, Begoña Izquierdoren amatasunaren erreferentzietan, garaiko amatasuna ere kritikatzen zuela. Bai? Azkenean pentsatu, frankismo garaian amatasuna zen emakumeen helburua, bai, eta zen azken finean kontatzen zen amatasunak zoriontsu egingo zizula. Emakumeen bizi helburua zen hori, ez? Ama izan eta horrek emango dizu nolabait postasuna. Aldiz ikusten da bere amatasun hauetan, dela askoz ere ambiguagoa, ez? Igual norbaitek esango du, baina hemen adibidez ikusten genuen Sabel horrek postasuna ere ekarri zezakeela. Ez dakit nik, ez? Dago erdibide hortan. Baina hori da nerezat interesgarriena, ez? Dagoela ambigua dela. Ez dela bata edo ez dela bestea, baizik eta dago tarte hortan. Eta beste kasu batzuetan da kontrakoa. Da matasun bat gogorra, ez? Begiratu nola dagoen ama umearekin, baina begira nola irudikatzen duen hiri hori, ez? Madrileko hiri hori. Da leku bat, ez dakit, nik uste inorkezuela bertan egon nahiko. Nola beti ere ikusi nola oinak dauden oinutxik, gogorrak dira esten hauek.
Eta hor, azken finean ere, kontu bat ere aipatu genezakena da, Begoña Izquierdo izan zela ama soltera bat Madrilen 50 markadan. Orduan, horrek ere bai badauka beste geruza bat, ez? Ez da bakarrekan bere autorreferentziak direla, baina bai esan dezakegu bere esperientzia horrek ere bideratu zuela modu hontako lanak egitera, eta kasu horretan bazera modu implizito batean kritika bat egin ere garaiko genero diskursoei eta zehazki amatasunari. Beste kasutxo batzuk ez. Edo beste kasu bat, hau Socorro Oiartzunena da, eta bere kasuan zer iruditzen zait interesgarria? Berak Donostian egin zuen lan, batez ere 50 eta 60ko hamarkadetan, eta bere lanak ikusten baldin baditugu orokorrean dira oso garaikoak. Garaiko lehiaketetan aurkezten ziren lanak emakumezkoen kasuetan gehienetan ziren adibidez naturailak edo edo emakume figuren erretratuak, alegia ziren kontu batzuk garaian ere ulertzen zirenak ez kontrobertsialak bezala, alegia proposak emakumezkoentzat. Eta berak modu hontako lanak egiten zituen, eta sari batzuk ere lortu zituen, eta ondo juntzitzaion horrelako lanekin. Hau jartzen dut, adibide interesgarria delako, ikusten duzu da 62ko prensa irudi bat, eta bertan agertzen zaizu artikulu bat zen Socorro Oiartzuni buruz, baina fijatu lehen esan dugun ez, ze garrantzitsua den eta ze informazio ematen digun, nola proiektatzen zaren. Eta kasu honetan erakusten diguna irudi honek da, garai horretako emakume artistak nola konsideratzen ziren eta zergaitikan ziren errespatatuak eta batzuetan zergaitik ez. Ikusten duzuten moduan, hemen sentsazioa ez dizu ematen nolabait margotzea baino, azpimarratzen dena da, Socorrok daukan gaitasuna ere, maizateko, ez? Alegia, bere umetxoa hor dago, entretenituta, berak margotzen duen bitartean. Hau da, gogoratu behar dugu zein zen garaiko testuingurua, eta batez ere emakumeen helburua beti ere zen, etxeko ama ona izatea, emazte ona izatea, eta ama ona izatea. Margolari izan baldin bazenuen, edo artista izan martzun gehigarri bat. Baina inoiz ere ezin zen izan bata edo bestea. Orduan tira, daukagu Socorro Oiartzunen kasua dela hori ez, modu publikoan horrelako lanak egiten dituela, baina interesgarria da nola momentu batetik aurrera bere etxean bestelako lan batzuk ere egingo dituen. Orduan gogoratu lehen esan duguna ez, pribatua eta publikoaren kontu hori, zer den erakusten dena, zer den gordetzen dena. Orduan, fijatu lan hauek nola ez daukaten ezer ikustekorik leheno ikusi ditugun lan akademiko hoiekin, eta hemen, Socorro Oiartzun nik ez nuen ezagutu, lehenagotikan zendu zen, baina orokorrean esan dezakegu guztietan errepikatzen direla ideia batzuk, dela kontu sozialez ari dela hitz egiten, eta beti ere protagonistak emakumezkoak direla, eta emakume hauek irudikatzen dituzten esperientziak ez direla samurrak, ez da? Ari digu hitz egiten modu batean edo bestean, gizartean ematen diren biolentzia batzuez, eta nola, kasu honetan, indarkeria hori emakumei nola bideratzen zaien. Izan daiteke, esandakoa, espazio publikoetan ematen diren kontuak, edo kasu honetan adibidez, etxe egoeran edo espazio pribatuan ere ematen ziren halako indarkeriak. Orduan, adibide interesgarria esandakoa, ez? Publikoa eta pribatuaren asuntoare konturatzeko. Eta tira, igual Carmen Maurarekin bukatu dezakegu, askoz diapositiba gehiago nituen, baina ez aspertzeko, eta horrela, hobe da beti ere gutxi eta hobe ez luza eta aspertuak. Orduan, Carmen Mauraren kasua zein da? Bera kontrara, bera Madrildarra zen, baina ezkondu zenean, Hondarribiko artista batekin ezkondu zen, eta ordutik aurrera Hondarribin bizitu zen. Eta zer da interesgarria bere lanean? Bere plastika ikusten duzute, eraba desberdina da, oso errealista da, ez? Garai horretan modan egon zen, igual entzun duzuten ez baita eskuela madrileña, eta bertan ikasi zuen, eta bere estilo horrela da, ez? Esan deguna, berriro ere margolaria. Eta zer da interesgarria? Berak errepertorio desberdinak izango ditu, baina badauka, ia esango dugu serie bat edo, jartzen dizuet kasu hau eta kasu hau, non
erretratatzen dituen objektuak bai dira etxeari lotutakoak, eta zehazki ere bai ikusten duzuten bezala zaintza lanari lotuak. Beste kasu batzuk daude, ez ditut ekarri, baina adibidez umeen jolasen irudi batzuk, txirrinda bat, bestelako batzuk ez, baina guztiak dira hori, bere amatasunari erreferentzia egiten diotenak, modu berri batean, ez? Hemen ez daukagu ume baten errepresentazioa edo ama baten errepresentazioa, baizik eta gauzak dira pixka bat iradokitzen dutenak bertan dagoen esperientzia. Eskeleatzen naiz. Eta kasu hau, bereziki interesgarria da, ze oso modu literalean esaten digu, ez da? Egiratu, izenburua erderaz da originala, eta deitzen da ofizio de pintora, bai? Orduan, hain ironiko da, ez dakit esplikatu beharra dagoen, ez? Esaten ziguna da, ikusten duzute 72an jada, benetan emakume margolarien lana ez dela margotzea, dela zaintza lanak eta erreprodukzio lanak egitea, ez? Plantxatzea, sukaldatzea, eta bar. Orduan, oso interesgarria da lan hau, besteak beste, fijatu adibidez, gehitzen dituen matizak, ez? Zigarroa dauka hor lehenengo plan hortan, badakizute erretzea garai horretan zen emakume moderna eta transgresorearen irudia. Eta ari diku esaten hori, nola bera, naiz eta emakume moderna izan, benetan bere lana egunerokotasunean hau dela, ez da? Eta interesgarria da lan hau, non aurkeztu zuen kontuan hartzen baldin badugu. Hau aurkeztu zuen garaian Gipuzkoan zegoen lehiaketa batean, dela Gipuzkoako emakume margolarien lehiaketa, hau irakaslea duzen Miren Badillok adibidez asko aztertu du, eta oso interesgarria da ikustea nola bertan, zela emakumei bideratutako lehiaketa bat, Carmen Maurak aukeratzen duen lana hau dela. Orduan, pixkat ez aldizu ematen sentsazioa berak ere nahi duela, hau jakinarazi, nahi du zerbait esan, mezu hau ez du beretzat gordetzen baitzik, eta nahi du jendeak ere bai empatizatzea bere testu inguru horrekin. Eta gainean kontuan hartuta ez dela edozen lehiaketa, baizik eta bertan zeuden bai margolariak eta bai publikoa, orokorrean emakumezkoak zirela. Orduan, gogoratu ez, artista hauek ari garena kontuan hartzen da, margotzen zituzten gauzak ere badutela politikoaren asko. Politikoa ez dela zertan bakarrikan izan ikusi ditugun adibideak, baizik eta gure oroimen kolektibo asko zere anitzagoa eta aberatsagoa dela. Orduan, tira, basandakoa, asko zere gehiago, txapa gehiago eman ez dake, baina nik uste dut interesgarriago dela hemen ustea. Ez dakit galderaren bat edo baldin baduzute, super gustora entzungo nuen, edo zerbait komentatu. Ez dakizuek, baina nik pilo bat ikasi dut, ni historia aurrekoa naiz, hori kontutan izan da, eta bia puntutzat hartuta, ni hasierako irudi horietan gelditzen naiz, baina pilo bat ikasi dut, espero zuek ere hala izana, eta gozatu izana, handeren aurkezpena. Ez dakit norbaitek zerbait komentatu nahi duen, reflexioren bat, aportazioren bat. Honekin, horrela, izotza portzen dudan eta gero animatzen zareten. Hasteko superinteresgarria iruditu zait, eta ez bakarrik interesgarria, baita ere uste dut beharrezkoa, horrelako ez bakarrik ikerketa, baita ere ikuspegiak, unibertsitatean, orokorrean txertatzea, orduan oso gustura ikusi dut. Eta, galdera bat daukat, ikusi ditugun irudiak, museotan daude, ikusgai, edo zein da irudi hauen egoera gaur egun? Oso interesgarria da, eta gainera ere komentatu nahi nizuen, ez guztiak, baina ia artista guztien lanak beraien bilduma propioetan daude, familien bildumetan. Orduan, jakin ezazue daudela pila bat artista oraindikan asko ikasi eta ikertzeko dagoena. Eta, azkenen izan zen, tesiaren ibilbidean familiekin kontaktua egin, eta batzuk bazituzten kalitate honeko argazkiak, beste batzuk ez, baina bilduma pribatuetan daude. Dela ere gauza bat kontuan hartzeko, gure bilduma publikoetan, ze presentzia dagoen, adibidez garai honetako emakume artisten lanei buruz, dela oso urria.
Eta bestetikan esan nahi nizuena, zuen Graal maletarako jakin badagola errepertorio super zabal bat, oso beharrezkoa, eta familiek oso konten jasoko zituztela, zera ikertzeko edo ikasteko proposamen posibleak. Bakoitzak dakigu zerbait eta ez. Baina hori ez, nola